sareetan ez badakizue zer irakurri guk, aldiz gomendio batzuk eman. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Hane, badakizu, aste honetan, ordua datzen dela. Ai, bai, neguko ordutegia ez. Egun laburragoak. Euria, hotza, ez. Bueno, baina txantxo, zurro txokolat. Bueno, lasai, zuei ere espazitkizu gustatzen egun laburrak, gu hona gatoz, zuen egunak alaitzera, eta egunak alaitzeko ere bai, naia gure reportaria. Baita nebukai minutu bat joku bat. Gure challengeak, Eta gonbidatu bat. Eta nor dator gaur, Aitziber Errazkin aktorea dator gaur. Mendik agertuko dira, presidentak eta horrelako. Bai, Aritz, badakizu zer? Ez. Atzo, liburutegien nazioarteko eguna izan zen. Siesta botatzeko leku edarra. Aritz, bai, liburutegiak siesta botatzeko, ez da? Baina gero hor goizeko laurak arte TikTokean. Bai, ibiltzen nahi, laurak arte, goizeko laurak arte TikToken, baina booktoken ibiltzen nahi zanen. Zer da hori? Zu zara aditua TikToken, booktok ez dakizu zer den? Zer da? Booktok da TikTokeko txoko hori non liburuak gomendatzen diren. Orduan, liburuak irakurri beharrean, aio jentzuten diezu. Ez dira audioliburuak, egite dituztena da, liburuak gomendatu, eta nik gero haietatik aukeratu egite ditut pare bat, eta gero irakurri egiten ditut. Bai, autobusean, eta leku guztietan irakurtzen duzu, ez da? Bueno, autobusean ez mareatu egiten naiz. Baina ez dakizu, ze pasiokin egiten, Bai. Engantxa guitu. Ez da horren besterako izango. Eta, benetan. Bai, eta liburutegiak zer? Liburutegiak oso leku ona dira adibidez, liburuak erosi ezin dituztenentzat, bertara joateko, hartzeko liburuak, bertan irakurtzeko. Bai, hemen kalazten egin dezakegu liburutegi txoko bat, edo irakurketa txoko bat, ez? Irakurketa txoko bat? Bai. Bueno, sareetatik idatzi guzue, ez bakizue zer irakurri eta guk lagunduko zaituztegu, liburuak aurkitzen, edo liburu txuloren bat. Zu bazabiz irakurtzen liburu txuloren bat? Bai. Fijo. Bai. Kika super sorpresa. Bueno, baina orain, joango gara naia gure super erreportariarekin, hor jarriko dugu begia orain. Aurrera, naia! Kaixo bikote, artisten nazioarteko eguna da gaurkoan, eta ni artista jaioberri batekin nago. Kaixo Aimar, eta zer moduz? Kaixo, ondo zu? Aimar, zuk abesti bat egin duzu eta TikToken birala bihurtu zara entzun dezatela abestiarekin. Hiriko kale guztietan aurkitu zaitut, begitara begiratu oraindik ezin. Lehendabizu zorionak. Eskerrik asko. Eta txibatu didate gaur egun asko entzuten diren abeslariek, adibidez Muskaz edo Malakiasek, esan dutela gustatu zaiela. Hau egia da? Eta gero Malakiasek Twittera igozton, eta gero berekin hitz egin dut pixkantzua betik. Hemen primizian esan dezu agian kolaborazioaren bat edo zerbait. Bai, hitz egin dut zerbait itea, así que... Oso goldi gaude, no? Bizkat igual dantzain barko de, hola, TikToken trenda... Bai. Vale, a ver. Vale, lehenko esatu, hiriko kale guztietan, no me hartze como, hola, hiriko kale guztietan, egitara begiratu, oraindik ezin dut, nahi begiratzen ez dut dituztela, como, sabes? Vale, baina ez dut ulertzen hasierako hau, zergatik? Hiriko kale guztietan nola ite, hori ba, me lo invento. Vale, eta hori azken zatia faltazteigu abestearena. Zuk autotunera biltzen duzu. Bai. Eta animatuko zinak hemen kalaskan autotunerik gabe abestea. Bai. Eraiki ditut kale berriak, taietan galdu naiz, jendearen artean beti aurkituko duzu esku bat. Wow! Bai, perfecto, bai. Venga, guazen. Nora guaz? Horako. Venga. Hiriko kale guztietan aurkitu zaitut, begitara begiratu oraindik ezin dut. Hitz egin dugu baina oraindik ezin ahaztu, zer egin didazu maz dejaroko du. TikTokaren emaitza ikusi nahi baduzue, jarraitu Makusiko sareak eta Aimartzaren sareak noski. Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz beti bestela. Ongi izan eta muxu pila-pila. Agur! Ane, Zer, Aritz. gauza bat ekarri dut gaur. Opari bat niretzat. Ai, Lotxa ematen ditan, baina ez dakit erakutsi ala ez. bueno, bai, erakutsi nire. Ez da zuretzat, Ane. Osea, ez da agian etorkizun baten bai, baina... Bueno, a ber, erakutsi. Ba, a ber. A ber. Eski lotxa ematen. Bueno, nire... Venga, ba, ja. Zer! Aritz! Ai, ama, Aritz. Bederatzi gomendio, Aritz, ez. hartaldeko ardi beltza Aritz! izateko eta... Kopiatu nauzu, tia. Zu kopiatu nauzu! Ez zu kopiatu nauzu. Ez, zu kopiatu Anepe, nauzu. nor bestela. Zurea, Aizu ondo zurea nahi kondo dago, Bai, zurea... Nire ere bai, Ane. Ba, ondo dago. Bai. Nahiko gustatzen zait, nahi baduzu sinatuko ditut nirea. Bai, oraindik azala bakarri daukazu. Bueno, asko gehiago ere ez dago kontatzeko, baina, bueno. Badakizu nor daukan zerbait kontatzeko? Nor? Gure nebukai. Beraz,
ikusiko dugu, minutu bat, joku bat. Horrela egiten du. Ei, nahi ezin zuen artean aukeratzia, Ni gaurkoan beste portada bat ekarri dizuet. Gaurko bideojokoan portada. Liburu batetik ateatako bideojoko bat ematen du. Balio du? Adi, bagoazela. Asteontako bideojokoa Tunic deitzen da. Abentura ekintza eta esplorazio generokoa da, misterioz betetakoa. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Hondartzen esnatu berri den azeritxo txikitxo oso xalatu bat izango gea, Tunic izenekoa. Mundu superpolit batean galduta dagoena. Zutitu, bueltaska bat eman, eta etzazte ezerta zenteatuko. Ulertzen ezagun hizkuntza batean ateko zezkigu gauza. Lasai, normala da. Hori da jokoan gakoetako bat. Munduko ikurrak eta irudiak interpretatzen saiatuz mapa esploratu eta abenturan aurrea inberko dugu. Ez pentsa enigma horiek lasai deskubrituko ituzuni. Monstro eta arrisku ezberdinekin topatuko gea. 2 barrita aukiko ituzute pantailan. Bizitza eta energia. Ta tresna eta botere ezberdinak aukitzen jungo. Hiltzen baldin bazazte, su batean berpiztu eta zuen gorpura bueltatu berko zazte. Galdu dezuena berreskuratzeko eta abenturarekin jarraitzeko. Hasieran abentura simple baten aurrean gaudela irudituko izue. Bino, ez gutxietxi bideojoko hau. Por cierto, eizue bideojokoak beste bideojoko batea gogorarazten. Edugita. Abentura usar eta benetan magiko baten bila bazabiltza, Tunic da zure jokoa. Ze polita, nebu. Horrelako gehiago ekarri, ze azeritxo polita, mesede. Aritz, baina, enteratu zara zertaz di joan bideojokoa? Noski baietz, tia. Azeritxoa. Aritz. Zer, apuntatu, Hau apuntatu, azeritxo. Bueno, apuntatuko dut. Bi puntito ez, apuntatu. Apuntatuko dut, apuntatuko dut. Bai, hemen beste guztiekin batera. Beti Aritz, zu, holako mundu ez ezagun batean esnatuko bazine, zer egingo zenuke? Bertan geratu, noski. Bai, ez zenuen buelta bat emango hortik. Zertarako, gero galtzeko edo, zuri amak ez dizu inoiz esan, superren galtzen bazara, ez mugitu lekutik. Eta beti mugitzen nahi. Beti mugitzen zinen eta horrela beti. Horrela galdu, bai. Aritz, nik uste dut oraingoz konformatuko garela challenge-ek egitarekin. Bueno, oraingoz konformatuko gara, ezta? Bai. Ba aurrera nire challenge-a. Ez hori ez da, hori bakarri da joku bat. Kaixo kuadrille gaur challenge berri batekin nator, nik mai gainean esaldi bat jarriko dut eta zuek esan behar diazue nondik datorren edo zer den. Ados? Bagoaz? Norekin nago gaur? Ikerrekin. Iker eta? Inara. Nor zarazu? Sofia nintzen ez. Sofia. Eta nortzuk zarete zuek? Alize. Patricia. Prest altzaudete? Bai? Ardiz jantzitako 8 bat zara eta ez dizut sinisten. Nondik dator esaldi hau? Kukuxumuxu kamiseta bateko esaldi bat da, Kaina Kairen abesti baten letra da, edo goazen telesaileko dialogo bat da. Guazenekoa, ez? Goazenekoa esaten dugu bai. Kukuxumuxu kamiseta bateko esaldi bat. Kukuxumuxuko kamiseta bat. Kaina kai. Kaina Kai? Zuzena, urrengoa, 16.000. Astigarraga herriaren biztanle kopurua. Eguzkiari gelditzen zaizkion urte kopurua. Guen jeineko pupi txakurraren pisua. Zer uste dugu hemendik? Botatzeo. Vale, ya está. Venga, aukeratu. Ez demaz. Astiagarragako. Ez que nirranikoa naiz orduan. Biztanlen kopurua. Bai. Hori da, ez pupi txakurraren pisua da. Langraizoka zer da? Eraztunen jauna edo El Señor de los Anilloseko pertsonaia bat, Arabako herri baten izena, edo Poltsa Garestien marka bat. Bigarrena, ez? Poltsa Garesti marka bat? Ez! Arabako herri baten izena. Eta zuzena da oso ondo gutiak! Ane, zu azken aldean itxatxita zaude zerbaitetara. Telesel bat edo. Uste dut ez etzu? Ez, bueno, ni bigarren mailan gertatu nintzen horrela itxatxita, atzetatik, horrela. Uste dut gure gonbidatuak Aitziberrek zerbait dakiela honi buruz, baina bueno, Zer, guazen. lokiterekin nola kendu Zer egin atzamarrak? zenuen horrela? Imaginatu horrela betirako, Horrela. Ez, horrela nuen, Medikua. medikura joan nintzen, eta gero medikuak egin zidan, ezakit zerbaitekin horrela, eta asko gorratzen, bigarren mailan izan zen, Ane. Gure elkarrizketen txokoan gaude, eta gaur gurean Aitziber Errazkin dugu aktorea. Oso formala ematen eskua eta oso ondo, bai, horrela gustatzen. Aitziber, bustitzeko prestatoz? Hombre, uski baiet. Bueno, Aitziber Errazkin aktorea eta abeslaria da, goazen telezian ezagutu zintugun. Eta ere bai, uda hontan, estrenatu den Odio el Verano filmean egon zara. Eta azkenik, primeran plataforman, gaur bertan estrenatu den itxakita berriz websailean. Zenba gauza. Bueno, bai. Bueno, pizka bat kuskusatu dugu eta ikusi dugu zure pertsonaia itxatzita geratu diren pertsonaien alaba dela. Oixe, bega, bai. Noiz pasatu duzu lotza zure gurasoekin? Igual txikian itzanen, nire aita zanen nire lagunen laguna, el guai. En plan, igual ez duzun, mola kantidubi.
Niri etortzen zen nire aita dantza egitera bai, plan, begira, nin badaki dantza egiten, eta ez. Aita, ez. Ba, niri gauzatik ez dakit unkigarriak iruditzen zitezkidan. Goazen kaleko galderarekin. Bi pertsona itxasteko aukera izango bazenu, nortzuk itxatxiko zenituzke? Sausaito, gusatzen zaiguna. Eta esan duzu ona bustitzera etorri dela, esan digu Aitziberrek lehen hor kamerinoan. Ba, nik ustet, elkartuko nituzkela Kimetz Etxabe, eta Maria Redondo. Kimetz eta Maria. Bai, dakite. Baina, sipeatzen dituzulako... Gustatuko litzaiak pila bat, otea, 24 ordu elkarrekin, ni aurten honez ditzen Kimetzekin, berdinean, eta Maria etortzen noiz benka gure etxea, eta beraien arteko harremana da, como anai errebak en plan... Tontatu! Ez dira aguantatzen, baina maite dira. Osa, maite dira pila bat, baina de repente daukete como alter ego bat, o ez dakit nola esan, beraien personalidadean zerbait. Bai, orduan, gustatuko litzaiak pila bat ikustea hori. Kaleragoaz berriz, zuen iritzia galetugulako, peri zaudeten itxatxita. Nauen gantzauta xuxiari. Clean look egiteari. Tini abeslaria. Suitzeria. Nauen gantzauta El Señor de los Anillos seriari. Itoiz musika taldea. Bueno, eta bikotezuek zeri zaudete itxatxiak, orain. Ni bizi naiz igual baita ere itxatxitza ogiai. Ogia bero dauenean, Ogia. Osa, ogia... Kurruskoa, ala ez kurruskoa? Kurruskoa ez. ¿Kurruskoa ez? ¿Cómo que no? Ez? Kurruskoa inoiz. Timno kurruzko. Bueno, ba orain kaleragoaz. Ze kaleko jendean galdera bat dauka zuretzat. Entzungo dugu. Udako maitasunik eduki alduzu? Ni bizi naiz arautzen, eta... Aktoria izan baino lehenago, ni justo aurreko gara neon laniten txarkuteria. Osa, nire gorrito, delantal, etiketa Aitziber eroski, maravilla. Nola, zarautza doken kanpina, etortza jende kanpotarra taula, eta ni, zitzaidan igual, interesatzea, what do you want? Do you want a bit of cheese? Do you want... Solomillo? Solomillo pixkat. Eta enamoratu nintzen pixkat holandez batekin. Eta orduan, etortzen zen txarkuteria, nire bila... Bueno, mitasun pixka. Ze polita! Ze polita! Gero oso gaizkatea zanek, kriston gezurtera izan zan. Orduan ez hain polita. Ez hain polita. Bikote, joala zerentzen da iritsi da? Iritsi da, kontatu dizute zerbait? Ez dakit ez zer. Bueno, etzan gure intentzioa, baina aktore bezala pixka bat esplotatu ingo zaitu. Vale? Aitziber? Bai, zinema munduan sartuko gara eta gu izango gara protagonista. Hori da, fikziozko estena batzuk, maite ditugun estena batzuk egingo ditugu. Ni zaiatuko naiz, a ber. Karo, haietan ez du ere, bai. Venga, guazen. Venga. Asto, ogro izatea jendeak uste duena, baino zailagoa da. Bai? Bai. Jarri adikete bat? Tipulak. Ogroak tipulak bezalakoak gara. Kiratza dute? Bai, ez daki, ez. Negarra eragiten dute. Ez da negarra, ez. Ogroak kapak dituzte, tipulek kapak dituzte. Ogroek kapak ditugu eta tipulek ere bai kapak ditugu. Kapak! Kapak, asto, kapak! Tipulak ez dira denen gustokoak. Tarta! Tarta bai dira denen gustokoak. Txikitxo, ni bainoa. Eta nola itzuliko naiz ni etxera? Brum, brum. Utzi motorrean igotzen. Zer? Uzteko motorrean igotzen. Aztak irten bat eta basati bat naizela diozu. Ezin dizut olako mutil gaizto batekin etzera joaten utzi. Zugatik egiten dut, bihar ez koherentea izateagatik da hori dena, badakizu. Irati. Ze sorpresa zu etortzea. Ez esan hori, Irati. Gauza oso garrantzitsu bat esan behar dizu. Ez dute zer esaterik nahi. Nik esango dizut gauza garrantzitsu bat. Ez dira betiko garaionenak. Azken finean gizaki utxakara. Parearen ostean dator ekaitza.
uda berririk ez guretzat. Bai, zein da gezut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, izan zarela bizitzaren onena, baina orain maitialen baino lehen aska gaitezen. Bikote agur esateko momentua iritsi da, Aitziber, txintxo portatu gara. Oso, zate, potxolo batzuk. Eskerrik asko. Eta jarraitu Aitziber zaretan, baita kalaskare, eta hurrengora arte. Hurrengo astera arte. Agur, agur.